Kaixo, Jon Zerezo naiz, 22 urte dauzkat, Lazkotarra naiz, baina gaur egun Pasaian bizi naiz. Duela 5 urte askigintzan sartu nintzen eta gaur egun bertako aktivista izaten jarraitzen dut. Ni naiz antiespeziista ulertzen dutelako, dudalako, animaliak zapatuta daudela, ez izakiongatik, guk privilegio batzu dauzkeu, eta horiek erabiltzitugu behaiek jazartzeko, ez, behaien tatik guk probetxu ateatzeko. Asegintzen helburua gehien bat da antiespezismoa zabaltzea, ez, eta komunikazio talde bat, non gure helburua da, Donostia inguruko herritan, animalien eskapenan alde borrokatzea, beti ongea kalean, gusten dugu kaleko lan oso garrantzitsua dela, protestak itea, manifestazioak itea, konzentrazioak, baita izan sai sozialak asko manifestatzitugu, gusten dugu garrantzitsua dela baita egunerokotasunean horreoten, salatzen, kontzientziatzen, eta baita, beste taldei eta beste mugimendu sozialei baita babesa emateko gusten dugu dela oso garrantzitsua, denok saretzuta egoteko, eta ero baita, batzutan baita hitzaldiak eman ditugu, antolakuntza lanak ditugu, ikerketa lan baten batatea dugu. Gu gara tokiko talde bat, kolektibo bat, ulertzen dugulako garrantzitsua dela baita txikian itea, lokalean eta ezagutzen duzun kultura, kontekstua da oso garrantzitsua dela baita da. Benetan bertako partaide aktibo izatea. Ulertu genuen animalien eskapenan aldarria ez dela arazo bat munduan sinmas edo zehoze isolatua, sino zela zapalkuntza bat, estrukturala, sistematikoa, eta zehola lotuta, elkar lotuta da ikutzen ziela beste zapalkuntza anitzekin, guztiz ulertu genuen gure praktikak beste oso desberdinak ziela. Ez dela jaun barra geneukeula jende kontzientziatzen da kontatzen, ikusi zer gertatzen den animaliekin, sino aldatu barra genukeela errotik dana. Gu ez gara antiespezista bakarrik, beste anti asko eta aldeko baita ere ez. Gure transversalia definitzen dugu, hau da, antiespezistak egan bitarten baita antikapitalista, feministak, antiarrazistak eta beste asko ere izan barra daukeula, ez da bakarrik espezismoa edo ez da bakarrik ulertzen dugu, darela injustizia asko mundu honetan eta denak batu barra daukeula, erabate edo. Euskaraz hitz egiteak errazten du azkenen baita ere, gure hizkuntza da, gure kontekstuan erabiltzen duguna, eta baita errebindikatu nahi duguna, talde euskalduna gea, baina baita ere nahi usten dugu euskaran alde egin barra daula, da ez dakit logikoa iruditzen zaigu egitea. Oin dela 4-5 urte, Gipuzkoa mailan talde antiespezista bakarra egintza zen, ez? Eta hasi ginen pixkat gure lana zentratzen eta gure lana lokalista bihurtzen, ikusi genuen nolatu antzeko bat, tanta batetik junten zala edatzen eta Gipuzkoan hasten ziren talde gure ezaugarriekin edo gure beti behaien espezifikotasunak mantenduz, ez? Baina gure ezaugarri mantentzen sortzen ziela kolektibo asko, autogestionatuk, lokalak, talde asko, oinarriz euskaldunak, oinarriz antikapitalistak, oinarriz logalistak eta autogestionatuk eta kontzeptu guztiek onartzen ditugunak eta onartzen dugula transversalidadea erantzea oso garrantzitsua dela, baina beste alde batetik badago baita kanpoko eragin oso handia, talde oso handitatik, da kontzeptu oso gure ustez mingarriak, non talde asko dien, erakunde askoren marka txikiak, horizontaltasuna ez dan lantzen, non antikapitalismoa ez dan lantzen, non feminismoa ez dan lantzen, eta hori guztia oso mingarria iruditzen zaigu, dauzkeulako mobi borroka fronte ez, alde batetik jende guztia antiespezista bihurtu nahien, baina beste aldetik baita daukeu antiespezistak transversalak bihurtu nahien, ez? Azkenen dago oso borroka berri bat, eta horre dauzke limitazio asko, ez? Azken finean saiatzen geha manifestazio bat antolatzen eta igual ez gain beste, ez? Igual beste mezu askoz deskafinatu batekin, igual animalin alde bakarrik edo lortuko genitun jende askoz gehiago, baina usten duguela ez duela aldaketarik sortzen. Eta hor nahiago dugu asiatik gutxi izaten, baina horrek sortzen du oso indargunea handi bat dela responsabilia handia sentitzen jaula, ez? Atzera begira, sentitzen baita lortu dugula sekulako onarpena, ez? Behintzat rekonozimendu bat, gehala borroka bat, gehala mugimendu bat, nahi duguna munduntako balorek duak jarri, ez? Baiekin batera, ez? Eta hori oso ondo dago, ez?